Arrum amairu berez proiektu internazional bat da eta ikaslien eskulangintza eta sormenera dedikaute dagoena. Bai? Eta hori da, batez be bere helburue. Ba, ikasgai hau, bueno, ikasgai lez ulertzen bada, remine ikusi gendun, ba ikusten duguleko sor bat daukagula sormenarekin. Gaile sormena sortu zen, baina bai falta zala olako kutsu artistiko bat. Eta, bueno, aukeri eukin gendun Rum Amairu proiektu ezautzeko eta egokixe iruditu jakun ikastolan sartzeko. Esaten dudan nien ez dala ikasgai bat da borondatezkoa dalako. Hau da, ez dira ikasle guztisek pasetan. Izaten da euren bazkalosteko tarte horretan, eta eurek aukeratzen dabe ia etorti gure daben ala ez. Eta bueno, egiz esan, sorpresa handi bat izan da guretzako, apunta hori esan ikasleko puru ego oso handi izan dalako. Gu ez gara originaltasune ebaluatzeko gai. Originalak izaten itxi emilake. Hau da, oin arte oitute gauzena da umiei arlo artistikoen pauta batzuk emoten. Eta eurek jarraitzen dabez pauta horrek, eta horrek ez dugu ikusten originaltasunik dauen ala ez. Originala edan gauza bat ikusteko enbiakena da eurei laga, euren produktuek egiten, konfiantzia euki euren gan, eta gero ikusia behar zer urtetzen den, eta benetan be, ikusgarrisek, bai, ikatabaten da bezan produktuek. Ba, Rum Amairu izena guk ez dakigu nondik datorren, exactamente, baina berez proiektu internazionalak holandeuke izena, orduan bueno, guk egin duguna da, erakunde horrekin batu gara, eta egin duguna da euren izena hartu. Mucho. La creatividad nos acompaña siempre en la vida y sí que puede ser útil. Gotaben ez da irakasle bat ikasgai honetan ikasgai hau ematen dabena, da artista bat eta holako gela guztietan, Rum Amairu gela guztietan dago artista bat. Artistak bere lanak egiten dauz eta umien preminez zerbitzu pien dago, hau da umeak gure dago zerbait jakin, ba, bueno, bera nena zuzentzen da. Orduan, lehenengo eta baino kide dena da bena artistiko bat, artista izan behar da, eta gero horrez gain zer esanik ez, ba, unien ikase tratureko eta sentzibilidade handi xaukiko. Gaur egongo gizartien originaltasune nik uste dut gehitzen doiela, hau da, ez daukagu beste remedioi gauza desberdinek eikie baino aurrean zaiteko, eta bueno, lako ekintzak nik uste dut bultzatzen dabela, ba ikasle bera gaur egongo gizarteei hobeto gaitu. La creatividad no es solo en ese espacio de pintura o de arte. Es algo que nos acompaña siempre en las pequeñas cosas de la vida. Ba, proiektuen baliagarritasunek uste dugu potentia dela eta etorkizun baten proiektuek berak nahiz eta oin hiru lau urtetatik zazpi urtera arteko kabide izan uste dugu garatu zundu dela. Eta bueno, norberak ikusi bihotaz onurak, hau da, Rum Amairuen ikasle bat dauenien, gauzak sortzen dauenien norberak ikusten dauko, ba, honetarako balixo dut, edo honetarako ezer balixo dut, hau aprobatu dut, edo listo aprobatu dut. Eta ideia da hori probatzi hori eta euren buruan ekitien konfiantza hori beste arlo batzutara bai transmititzea. Hori da, Rum Amairu.